entzuten, presaulete! Euskaraldia gora! Ez da entzuten, Euskaraldia gora! Politxadan ulertzea, irakasleek esaten dutena. Amaieraren hasiera da hau, eta orantxelakoan edo zer gauza alda gertau. Justo hementxe hasita maitzen da jarena, zein politxadan ulertzea abesten ez dena.
parkeak dira azken aldian, sortzaile desberdinen topaleku. Tabergako lainon elkartzen gara, patinatzaile eta musikariak eta kaleko musika eta kirolaren arteko gitarrako deak. Deskate parkeak dira azken aldian, sortzaile desberdinen topaleku. Musika eta kirolaren arteko bide gurutzean, gitarra eta patinetea jartzen ditugu guk orain erlazioan, eta esate parkeak dira azken aldian, sortzaile desberdinen topaleku. Tabergako lainon elkartzen gara, patinatzaile eta musikariak.